CaixaBankek babestutako saioa. Ekonomia! Egunon, Sator txiki. Egunon, asto txiki. Zer moduz egin duzulo? Primeran, eta zuk? Nik ere primeran. Gauean, jolas polit bat pentsatu dut gainera. Jolas bat! Bai, lo ezin harturik nengoen eta jolas polit bat bururatu zait. Esan, nolakoa da jolas hori? Ikusiko duzu. Gehitu ala kendu. Nola gehitu ala kendu? Egon, aurretik zer den gehitzea eta zer kentzea asalduko dizut bada espada. Zer egin dugu? Gehitu ala kendu. Gehitu, lehen bat eta bat ginen eta orain bigara. Hori da. Eta orain? Orain kendu. Orain kendu egin dugu. Lehen biginen eta orain bat naiz. Aizu asto txiki, baina zein jolasa? Egia da, astuta nengoen. Ia, aukeratu. Gehi ala ken. Ken. Hauze da jolasa. Ken, kendu, edo kentzen bezalako hitza duen kantu bat aukeratu behar duzu. Aizu hori oso zaila da. Venga, pentsatu. Badakit, beti eskama kentzen. Beti eskama kentzen. Oso ondo! Orain, aukeratu niretzat. Gehi ala ken. Ken. Ken? Nik gehi zuen zati bat nekien. Ken. Badakit. Zuretzat hilargia lapurtuko nuke gauero. Eta zu itxu zaude bere argia ikus. Aizu, baina kantu horretan ez da ken hitza agertzen. Ez, baina ken zazpitaldearena da. Hori trampa da, asto txiki! Ai.